Da, eiten gindunan kruzeroan, zu handi bet, da, danak alredo dorre dean, dano jantzan. Baina, gu handiekaz. Edozein egunetan? Ez, San Juanetan. Eta San Juanetan gazureko esan duzu, zue egiten zen duela, hauzule guztie batera? Bai, bai, batera, batera. Dana batera. Bai. Eta ze egiten zen, zuein eta gero kantau edo? Kantau, bai. Da jantzan. Da kantu... Da panderetea joiteuren nire neba Alejandro bizi deo nino, 90 emedrontxe, da gure amak. Eta zer, badau kanturen bat edo, gorko gunekoa edo, San Juanetako kanturik edo egiten zen duen? Ba, San Juanetako kantu, San Juan mobilia eta hori eskutekaz, solo guztitik Galapaka, sapoak eta zubeak erre, da holango gauzek.